Gaur presazko agerraldi honetara deitu zaituztegu Espainiako gobernuak etxez jabetzen inguruan onartu duen errege dekretuaren urgentziazko balorazioa egiteko. Izan ere, beste behin agerian geratu da politika egiteko eredu zarkitu honen porrota, ezin baitu neurri eraginkorrik hartu etxez jabetzena bezalako drama sozial ankerraren arazoa konpontzeko. EH Bildutik uste dugu PP-ren gobernuak gaur dekretuz onartu duen neurriak, ez duela inolako eraginkortasun errealik izango etxe desjabetzen arazoa konpontzeko. Herritarren presioak eraginda eta desjabetzeek sortzen duten drama gero eta agerikoagoak bultzatuta, korrika eta presaka erabaki bat hartu behar izan dute. Madrilen gaur onartutako errege dekretua adabaki bat baino ez da. Zenbait herritarri mesede egin dezaiokena, baina inolaz ere ez, duena konponduko etxe desjabetzen arazo larria. Espainiako gobernuak begi batez begiratu die herritarren aldarrikapenei, baina beste begiarekin ondo hobetu aztertu du bere erabakiak zer nolako eragina izan dezakeen finantza erakundeetan. Hau da, krisiaren sorrerarekin zerikusirik ez duten herritarren arazoi konponbideak ematearen itxurak egin ditu, baina krisia eragin duen duten finantza erakundeak eta kapital finantzarioak kaltetu gabe. EH Bildurentzat heldu da momentua erakunde finantzarioi euren erantzukizun soziala exigitzeko. Herritarren interes orokorrari eta etxebizitza eskubidea gauzatzeari lehentasuna emateko eta ez erakunde finantzarioen interes ekonomikoei. Murgilduta gauden krisi ekonomiko eta sozialarriak aurrera egin ahala gero eta agerikoagoa da beharrezkoa dela eraldaketa soziala abian jartzea. Politika egiteko eredu zaharkitua eta iraungita ordezkatzen dutenek gaitasunik ez dutelako herritarrek dituzten arazo larrei erantzuteko. Eta erantzuten dutenaren itxurak egiten dituztenen eta elite finantziarioen aginduen aurrean makurtzen direlako. Bestelako politikak ezartzekoa ezinbestekoa da. Ausartak eta jendartearen eguneroko arazoi konponbide errealak eskaintzea. Hain zuzen ere, etxe desjabetzen arazoi aurre egiteko, EH Bilduk joan den udaberrian proposamen ausart erreala eta eraginkorra jarri zuen mahai gainean. Gerora legebiltzarrerako hauteskundetarako programan bildu zuena. Herritar bat bera ere kalean ez usteko etxebizitza institutu publikoa sortzea proposatzen du EH Bilduk. Etxe kaleratze arriskuan dauden hipoteka kasuak moratoria batean sartuko lirateke. Arriskua dagoen familiaren etxe hori entitate publiko horren jabetzara pasatuko litzateke. Eta ordaintzen ari zen pertsonak zailtasun larrieken jarraitzen duen bitartean, etxean bertan geratuko litzateke, baina alokairu soziala ordainduz. Sekula errentaren 15% gainditu barik. Behin ordain almena berreskuratzean, berriro ere jarraituko luke hipoteka hori ordaintzen. Astu barik zein den sakoneko eztabaida. Eskubidea izan beharko litzatekena, etxebizitza duin bat disfrutatzea alegia. Erakunde finantziarioek PNV, PP eta PSren konibentziarekin espekulaziorako ondare bat bihurtu dutena. Horregatik, etxebizitza duina disfrutatzeko eskubidea gauzatuko duen lege bat EH Bilduren lehendabiziko aldarrikapenetako bat izango da Gasteizko legebiltzarrean. Beraz, EH Bilduk badu proposamen etxe desjabetzen arazoari aurre egiteko, eta borondate politikoa egonez gero gauzagarri eta eraginkorra ere badena. Koalizionetatik dei egiten diegu Euskal Herriko eragile politiko, sindikal eta sozialei etxe desjabetzen inguruko eztabaida publiko bat egitera. Arazo larri eta krudel baten aurrean gaude. Milaka Euskal Herritarri eragiten diena, eta herritarre konponbideak ezigitzen ari zaizkigu. Madridik erakutsi digute arazo honi aurre egiteko ez dutela ez gaitasunik eta ez borondate errealik. Guri dagokigu. Euskal jendearteari bere zentzurik zabalenean arazo honi adarretatik heltzea eta konponbide eraginkorrak mai gainean jartzea eta adostatzea. EH Bilduk bere eskuetan dagoen guztia egingo du eztabaida publiko hori bideratzeko eta soluzioak mai gainean jartzeko. Hau da, desjabetzeak behin betiko eteteko politika eraginkor bat zehazteko. Desjabetzen arazoaren larritasunak eta ondorio dramatikoek hori exigitzen dutelako. Amaitzeko,
Hainbat sindikatuak eta eragile sozialek deituta desjabetzen aurka larun batean Bilbon egingo duten manifestazioari gure atxikimendua adierazi nahi diogu. Arazo honen aurrean ezin gara eskuak gurutzatu geratu. Konponbideak exigitu eta proposatu behar ditugu. Baina aldi berean soluzio horiek gauzatzeko borondate politikoa ere exigitu behar dugu. Eta hori egin behar dugu eta egin nahi dugu bestelako jendarte eredu batean sinesten dutenekin eta horren alden lan egiten dutenekin elkarlanean.